Anjon Telleria, arratsaldeon. Kaixo, Laia? Iker Lauro, arratsaldeon. Arrastion. Eta orain zer? Bai, antzestuko dugu dena normala dela, ez da? Bai, ez? Ohituta gaudela... Ohituta ohituta gaude. Bai, gure ohikoa... Kameren aurrean egotera. Alare, Ikerri lehen komentatu diote. Nola hasi ginen, eta nola gaude, Zinen ezer, Zinen ezer. Ez baian hasi zenean, zuk etzenuen zure saioa, zuk etzenuen zurea... Nik baneukan bat, Gure katxa bai, Ez, bainatzen zurea. Ja, bale. Ni telebistak- Orain ere ez dagoan nire saiorik, Bai. Bueno, monologoa, hori bai. Hori da. nirea. Bueno. Nirea den gauza Bai. Baina, Eta niri gertatu partekatu zitzaidan, telebistatik nentorrela. Ja. Irratera itzuli, Bajoi irudirik bat, ez, bajoi bat. irudirik ez. Zer da hau? Eta esan, venga, ez ba, Venga, ba, buelta da ella. Buelta da ella telebista pixka bat. Bueno, nik ez dut ezer aukeratu, baina ondo iruditzen zaizue? Oso ondo. Ah, bendaiz, fijatu enten, bai? Buelta. Bai? Horrek errepresentatzen duelako nolabait. Ez baian, ez? Hori Bai? gara gu. Antza, hori gara. Bueno, Eh, bai, ez diogula mi harikozka egiten. Eta izan daiteke horrela bezala. Ez dakit, Ez dugu sudurrik. Hori da. Iker barkatu, baina opari bat egin dezugu eta Bai? ez duzu erakutsi nahi. Bai? Zein da nire kamara, barkatu. Denak ez, Denak. hori. Idako katilloa. Bueno, didako promozioa ez zenuen egin behar. Vale. Bestearekin nahikoa zen. Baina, Baina, bueno, hori, Lehenengo saio, venga, entzun gaztea goizutan dira, Zora garri, kerek asko Laia. Antxonen okurrentziak. Hori beti, bale? Anjon, baina, zer iruditzen zaizu nik egin dio dala oparia eta ez zuk? Ja, hori da bestea. Ideia eta katiloan datozen hitzaketan idea dira, baina katilu egin jabetza eta... Copyrighta eta ezakazu... kobratzen? Ez da bat ere. Ez errez? Serio? Ez da bat ere. Dirua galtzen naizea. Kobratu nituen, 5 katilu. Ez zen, bueno, 5 zuretzako eta nik. Ni esker. Broma da. Ez. Benetan? Hori ala. Gero badago hor kontu bat, eta ez dakit kameran aurrean hitz egiteko modukoa da, baina Bai. egiletza eskubideak eta propietate intelektuala eta aipatzen dute. Claro, irratiaren testu inguruan sortu badituzu hitz horiek, eta hori da kasua, Bai. nik gaztearako, dida saiorako, egin nituelako, entzun dida, baizetan. Bertan egin nituen ez, zentziaten, claro, eske, EITB-en egin dituzu. EITB-enak dira. Ez dira zureak. Baina aldi berean, baina nik egin ditut. Orduan hori esploratu gara bat pixka bat, Bai, nik uste hor... bueno. Horrekin ez duzu inorra beraztu denik. Bueno, Iker. behar bada Gozatu. norbait bai. Ez Bai. dakit. Zer buruz hitz egin behar dugu? Garbi jatearen inguruan, bai, bakit, pentsatzen nintzen. Ez, pentsatzen nuen gidoiak behar bada jendeak. Bai, bai, Gara bezala, ditu, zer nolako gidoiak kamera dituzue. daudenez eta... Iker hasi da horrein gauzak txukun? Ez. Txukun! Beti ez dela. Inoiz baino paper Eskozia, txikiagoak bai. jarri du. Nik, bai, hau. Bale? Ez dut foliorik topatu etxean, Vale. tardun. Oso ondo. Hemen idatzi behar izan dut. Ez baian, jarriko dugu garbi jatea. Bai, Garbi jatearen kontzeptua bizi estiloa, Vale, askorentzat. vale. lifestyle. Lifestyle, Healthy food. healthy, Yeah. jelzalea izatea. Garbi jatea nik diot ez ez. Ez, Azteko ez, gero ñagardurak. Ni dut baietz. Izan ditut, gora berak, baiez, hori bili naiz. Alde batetik bestera, baina... Nik nahiko garbi jaten dut, Hori ere esango dut. bai. Baina zer da garbi jatea? Zuretzat. Osasuntsu jatea. Esaterako gaur bazkaldu dut, nik etxean egindako barrun horrela kazuela oso goxo bat, bide bat ez, oso Ez da lo sarrazaren, ez? Zer Ez, barrun txuriak, barrun txuriak. Vale. Txuriak hori gehiago Nafarroan. Zenbat. Zenbat? Bai. Gauza da... Platerka da, baina kopuruaz baino... Ale, zenbat ale. Bai. Ah, Ez, baina zenbateko platera dan. Platerka bat, ona, horrela. Esan nahi dut, hori etxean egin dut nik, sanoa da, naturala, hori garbi jatea da. Etxean egitea ez da sano jatea, Etxean hamburguesa bat egin dezakezu, edo... Ados, baina barrun batzuk Bai, etxean. bai, ondo, Hori ondo. niretzako Horrela. garbi jatea da. Bai. Oroar, nahiko garbi jaten dut nik. Vale. Bai, baina gomendatzen dute olako garbantzuak eta txitxirioak eta babarrunak eta nahiko razio, Dosi txikia. nahiko ano txikia izan behar dula. Ano txikia. Bai. Anoa, Berez? esaten da, Bai, ano, nahi duzuna esan, aitxatxia du. Bai. Baina nahiko anoa txikia Hori jan da. beharra. Vale. Zergatik egiten dugu oraindik grazia. Ja. Anoak dira. Bueno, beti amador. Hori ez dugu sekula gainituko. Vale, venga, barkatu. Oroar nahiko garbi jaten dudala, baina ere, gustatzen zait gehiago zikinkeria eta aldarrikatu nahi dut hori. Ze badago jende bat, bizi estilo hori eta filosofia hori daukana, lurrak eman dit hau, oparitan, hartuko dut hau, jango dut, eta baliatuko dut energia hori guztia, bizitza den oparia ere,
ibilde zadan, eta... Gustatzen zait bereziki erabiltzen duen tonoa. Ze bada oso... Hori da, gorrotagarria, oso gorrotagarria. Gel figuruak erabiltzen dutenak. Antxon eta coachen arteko bidean zegoen. Oraindik ez da etorri neko. Topo egin dute. Oraindik ez da etorri. Etorri beharko luke. Baina amorrarazten nahu horrek. Ze deno dakigu zer den ondo dagoena. Baina dena ondo ere ez du egingo ez da. Tarteka oporrak hartu behar dira persona zuzena izatetik. Jakiteko zer den. Zu zer diozu? Ni baita ere, azkenaldian ondo jaten dut, bizitzan izan ditut, gora bera asko, ikastola garaian oso gaizki. Beti izaniz, nahiko pertsona argala orduan ez dut arazorik izan, janal izan dut, nahi izan dudan guztia, baina oso gauza... Igual barruti zaude hilda. Igual, baina gauza xelebreak jaten dituen. Goratzen dut, bolada batean eskolara berbere txolata batera ematen nuen, eta hori gozaltzen duen, bai. Ez da broma, bai. Fueta. Gerra garaia. Gerra garaia. Zure latatxoarekin juten zenean. Baina jolas orduan berberetxoa jaten edo? Bai, latatxoa batera irikitzen nuen. Zura maiketakoa berberetxoa. Bai. Fueta eramaten nuen, fuet zati bat, fuet zati handi bat. Gauza... Eta zinen agure bat. Oikoak ez ziren gauza jaten dituen. Gero patxarana hartzen zuen. Merindatzeko zenbat aldiz, saltxitxak markak ez ditugu esango, baina seiko pakean tortzen dira. Gordinik. Bai, gordinik. Bueno, hori jateko moduko, jateko modukoak dira. Prestatu gabe ere... Zuk ere gordinik jan dituzu? Noiz bai, alagi hori ja kozina dut dago. Baina hotza? Oso gara goxua doe. Zer diozu? Oso goxua doe. Baizera? Bai, probatu. Egunen baten. Zakit. Bentan, Nik esan nahi gona hori, harmonia horrek, eta hain jende purua eta garbia izatea, eta kontzientzia beti hain garbi eta harima beti hain osasuntxu izateak, horrek aspertzen nagoela. Orduan, beste aldera ere pasagarra dago, Sanjako bat, badakizu ez dela ona, Hori da. Baina ze ona. Baina aldi berean ze ona den, ze osasuna ez baita fizikoa bakarrik. Hor dago osasun mentala. Oso gutxi aipatzen da azken egunotan osasun mentalaren kontua. Esango nuke azkenaldian behar bada ez bai bizietan tabu bada, ez pasada tabu izatetik ja nazka batera. Baina harima ere elikatu beharra dago eta zentzortan Sanjako bat ikusten diozu ja Sanjako hori. Nola elikatuko dian harima honek. Gainontzean ez dide zer aporterik ez dide emango honek, baina bizipoz hori emate dizu. Bai, gainera ezagutzen duzu bestaldea. Goizean egunero esnatuko bazinen eguerdeko 12:00, duzu baloratzen gero zer den esnatzea benetan eguerdeko 12:00. Zu egunero astean 5 aldiz esnatzen bazara goizeko 7:00, egun batean 12:00 arte egon eta esaten zu, hau da, gozamena. Ohitura galdatu tarteka, ez da? Jatekoarekin berdina gertatzen da. Hau da, beti gaizki jaten baduzu, ez duzu baloratako bestea, baina beti zabiltza oso garbi eta marra bat zeharkatu gabe jaten. Eta bide hor izan marra daugazu ausarta, Ausarta izan behar da gaizki jateko. Ze, egin behar da hori, Sanjako bat edo bi jan patata frejituekin, maionesa ere bota izan dut, aitortzen dut hori, gainera, hori egin eta gero gainera maitatu zure burua. Asko zailagoa da horrela, jaten baduzu brokoli bat egosita bere hortan eta harmonia horretan zaudela, hor dena da erreza eta dena daukazu aldeko. Baina, jan zabor hori guztia eta gero baina esan. Eta gainera, nire burua maitu dut. Zuk benetan gozatzen duzu bi Sanjako eta patata frejitua jaten dituzuenean? Zugarri. Nik jatekoarekin izugarri disfrutatzen dut. Eta babarrunagonak zeuden, baina askoz nahiago dut Sanjakoa. Zalantzari gabe. Gero beste da gainera, ez dakit gala jende honek ze espero duen, hain garbi, bizi osoan zehar, hain garbi janda gero. Igual badakiten zerbait, guk ezakigun zerbait. Badagoela sariren bat, amaieran, eta hortarako ari dira prestatzen, edo... Baina jende hori... Ez dute besterik behar, Nik jaten dut eta guztona nago nire buruarekin eta listo eta... Badakizu hor badagoela tendentzia bat, paleo dieta. Bai. Hauek agaria bakarrik, ez da? Arraro egiten zait. Paleolitikoan jaten zen bezala jatea. Benetan, zergatik. Era guztietakoa daude, ez? Bai, baina niri berezik paleodieta. Azteko izenak, kriston grazia egiten. Baina askotan egon dira lotuta ideologikoki ere nahiko paleolitikoan jarritzen dute. Bai. Normalen. Nik ikusi dituan influencerrak eta behintzat hori aldarrik dutenak. Eta gainera ez duzu sinisten, nik ez du sinisten. Ez du bada. Zure Instagramean hori diozu, baina Sanjakaboa jaten duzu. Nik hori aldarrikatu nahi dut, eta naiz eta garbi jaten dudan oroar, baizki zikin jatea, txerri bat izatea. Orduan, gaur ostirala izan da, zer afalduko duzu edo zer afalduta gozatzen duzu bereziki?
Hamburguesa bat. Hamburguesa bat. Ez dut ondo esan zeia... Baina norako hamburguesa. Lodia, eta izate dituzte, nahi bauzu hau jarri, denak. Baina zer jartzen dena bai. Gazta jartzen diot, jartzen dizkiot, jartzen diru jarra, arrautza, noski. Jartzen diot gazta gehiago, aldela, patata batzuk ere bai. Zer gehiago bota dakioke? Pepinilloa, ez gustatzen, baina jarri. Hombre, gero jendeak ere Gero jendeak lechuga eta tomate jartzen dio, berdea jartzeagatik. Kontzeko. Zer afalduko noken edo zer afaldu behar dudan? Zer afalduko zenuken. Zure mundu idealean, zer afalduko zenuken. Ni oso hamburguesa zalea nahi zer, Baita ere, bai. Jo, ez daukagu fantasia gehi, orduan. Ez, baina... Nolakoa da zure hamburguesa perfektua? Atzekoa, dana all in. Berberetxo batzuk. Hamburguesa bat edo bi. Hamburguesa bat edo bi. Bi, hiru, daudenak. Hori ere hor zalantza daukat. Jatetxo batzutan eskatu izan dut, batzutan bikoitza, eta bikoitza eskatzen duzu, eta haragi gehiege dauka gero, eta osagai inguruko gutxi. Bai. Nik uste tarteko zerbait. Zuk olaiaren abak izan, Parisera joan zenen, eta gazta bat horrela fundituta, eta hor sartu ez dakiz zer. Ez? Zentzen nuen horrela. Pasta zen. Pasta zen. Osa, pasta... Gazta barruan eginda. Parmesano baten barruan eginda. Ez. Bideo erakutsi dizuen noiz bait, ez? Bai. Eske, nire aurpegia da zoriontasun hor. Zer da zoriontsu izatea? Hori. Hori ona da! Bai. Hambre, baina behar bada... Garbi jatea, ez da garbi jatea. Ez. Garbi esatea da. Hori da, baina ona da. Gauza da zure gorputzak asimilatzen du hori. Egunero gaizki jango bazenu, baina astean behin napolitana bat jateagatik zure gorputzak asimilatzen du eta garbitzen du hori. Ez da gauza bat, zorroztasun hori badago jende ere gero, ez duena gustoko jatea. Tramite bada euretan. Janin behar da, eta esate dizute, pilula bat emango baliz eta hola elikatuko nintzateke, baina... Hartu beste pilula bat eta hil. Eta gautzi lekua guri. Ni bukatzeko, aldarrikatzeko hau, gaizki jatearen kontu hau eta idatzi dut, txisteak eta idatzi dut olerki bat. Olerki ondo. Genera pizka bat intenso gainera. Osakitu, Ez duzu eparrerik egingo, da, nahiko serioa. Bai. Hau da, nire kamera, hau da? Vale. Honela dio. Beste dute? Arima osasuntxu eta kontzientzia garbi izango dituzue. Baina egun handia iristen denean, urteetan pilatutako koipe eta palma olioi esker, zuen gailentasun moralak utzitako zirrikitu ertxietatik labainduko gara bestaldera. Eta orduan bai, paradisua guretzako izango da betiko. Hor ja, planotik atera gara igual. Listo, ez? Listo. Bai, nekua. Esker. Beste da tarte.